Tuchan heru non, avel bep daouvlav en prest de raloupat ou yez me bro. Me amant nonke ba breiz evit a redadek ba brochkadi on me ouit a horika. An darvout neus awenet redadek diomni. Petra istor dei, peus se mod eve ozat, a petra sel a vretonat war nei just war. Setu pez vogolat ba 13 minut ba euskal eria. Amohon ba ataratse e brochkadi an antornoz e oet penkentan korika daouvil c'hwer warnugen. Or mour adut a zo war blasen ar geredenn vihan, bet de rortoz a redadek veur e tro a horika tchipi evit ur vugale. Nola duzu izena? Geshan. Geshan, eta zo? Zukaina. Zukaina. Nun bizi salete? Ataratze. Hemen. Bai. Zer egin dugu orain hemen? Korrika. Korika, bai? Untxa zen. Jasen, zenbat kilometra? Bat. Bi? Nos adur a vicher a zo pen a rorika a e ka e an o. Dom de velet justu un an de skipai ozerien an antannons. Dewez mat e hins egunon, dagenta tout petae a rorika lehenengo zer da korrika. Korrika euskararen aldeko lasterketa bat da, aekak antolatzen du, eta korrikaren helburua da euskarara hurbiltzea jendea, euskararen etorkizuna segurtatzeko tresna bat da, jendartea motibatzeko tresna bat da, baina aekarentzat dirua biltzeko zerbait da. 24. korrika da, duela 55 urte hasi zen, eta dirua biltzeko asmoarekin egintzen hasieran, eta gaur egun ere helburu berekin segitzen dugu. Penoz ewa a blavejau kentan ehen. Lehen urteetan eta urtea initzez zaila izan da korrika antolatzea. Jendea etzelako ados, instituzioek ez zutelako sustengatzen. Atarratzen abiatu zen korrika 1985ean, ez ziren hainitz, gaur bada jende hainitz hemen, korrika hainitz transformatu da, baina garai hartan etzen nola. Kudenu agua da kentan? Problemak, bai, baziren problemak erran bezala, korrika etzen biziki sustengatua, boikotatzen zen, jendeak edo herri batzuetan blokeatua ere izan da, beraz, bai, biziki zaila izan da korrikaren garapena, eta orain ikusten dugu festa handi bat bezala, eta ez dugu pentsatzen ahal ere jendeak kontra zela, baina sekulako lana eginda heltzeko olako formatu batera. Eta undenua marvet, ma fazionket, gizon bat hil zen? Lehen korrikan hil zen pertsona bat, korrika utzi zuelarik, atera zelarik korrikatik istripu bat izan zen, eta pertsona bat hil zen. Bai, korrikak badu festa bat da, baina bidean gira, autoak badira, kamioiak badira, lan jerosa da eta kasu handia egiten dugu jendea babesteko. Bremon esantzen antreo, kalz brazore, ozet goela antreo. Bai, 2 urteko lana da korrikaren antolaketa orain, korrika 2 urtero antolatzen dugu, baina prestaketa 2 urtekoa da. Biziki prestaketa luzea da, 2500 kilometro antolatu behar dira, herrialde desberdinetatik pasa behar da, euskaltegi eta gau eskola desberdinak kontsultatzen ditugu, beraz, prozesua luzea da, eta bada korrika, baina badugu korrika kulturala, baditugu beste gauza batzuk korrikaren ondoan,
eta herria mobilizatzeko badira hainbat animazio, eta hori dena prestatzeko denbora behar da. Eta horretarako 2 urteko lan bat da. Korrika badugu herrialde guztiekin korrika batzorde bat, talde bat, lana egiten dugu elgarrekin, eta 15-20 gira. Hemen iparraldean? Ez, Euskal Herri osoan. Okay. Bai, badugu talde polit bat, bai. Baina behar da. Pegemen avec guerzet a kilometre, zenbat balio du kilometra bat? Dependitzen du nun. Ipar Euskal Herrian elkarteek hartzen dute eta 250 euro balio du kilometroak. Baina eskualdeka dependitzen du prezioak desberdinak dira. Eta gero instituzioentzat eta herriko etxeentzat garestiagoa da. Diru hori AEK-aren funtzionamendurako erabiltzen dugu. AEK-ak euskara erakasten du heldueri eta erabiltzen dugu diru hori 2 urteko gure konduak, gure budjeta orekatzeko. Redadegu al, zo diuanet broioa, lahe peta zonjet hui de zandraze. Pentsatzen dut bikaina dela, elgarrekin lan egiten dugu, Redadegekin, Lapazemekin, Korrelinguekin ere lan egiten dugu, eta etorriko dira gaur Lapazemekoak atarratzera, eta Redadegekoak Bilbon ikusiko ditugu. Biziki garrantzitsua da guk elgarrekin lan egitea eta elgar sustengatzea. Gure hizkuntzek behar dute sustengua eta ongi da ikustea badirela beste leku batzuetan ere beste korrika batzuk. Kemer peurs ba horrika fot apreno or Chopin ispecial a pez meus gouet bar stand amant. Zalet pegen braue en daodu man an do wiskon ein. Zoritxarrez, egungo marko administratiboek ez dute bermatzen Euskal Herri osoan euskaraz bizitzeko aukera eta helduen euskalduntzea finantziazio ez egonkor eta murriztzaileen menpe dago. C'est une lancette à Horrika evit dek devez nahan. Dom de velet un tempeller penons tremen an trao. Imari Arachaldean. Didier. Tez au chomament bat donapaleu pelzo déjà. Pelzo ya. Toast très gondoasso. Très gondoasso ya. Aneue un dra important un dra poesus dite kemer pers ba Horrika. Dabdaoula ya. Ya tremenara dre donapaleu bob pro. Zo un digarez da gemer pers da regel un temps. La Lyon a Rayon, Bristol, ya. Alors déjà du Rayon, ya. Evit piou gant pes skipa evite nahan. Mais Rayon gant tu dans Nikastola. Nikastola, skol, ar vugale o tiski euskarek. Juste avant. Skol di wan. Velskol di wan juste avant. Memeus mod ya. Yor va map bihan din a zo Nikastola. Mon ari betek pen a Horrika, antolman mon ari betek Bilbao, et gwelet an diwez, pen eriket. Jonskedi. An dudio wang a Rayon a plus deo. Mon duzé a plusieurs adeo Obersport hier quoi. Bezo vel la redit bonzon sportarien toued to sen bat salut d'azé. Sportoriat daunet a blijade galoupat par de Ugen Tregon daugen kilomet Uspen. Uspen ya a gredve ur sort défi et trezo matos rond. Mais arblama rayo allez des kilomètres. Mais rayo Uspen, mais rayo Pemzek fait Ugen kilomètres. A gwelet ve studio wang a ze plusieurs deux armaux d'un temps quoi tu vois Ober Trail et Redadek Braskenon et Baramenejou.
marit tapet postom et galoupen ma un peus. Mayen, meus igret trop arbok, quoi, tu vois. Meur a vech ma meus. Dioues, ya. Diouves peus wet for. Ya. O bean tud oas pontus. Ya. Alors, pern, tu da zo, ya. Un dra poblek e a horika ma meus ra. Ya. Penaos displegant draze mate peus la red un tamm, mais non kezur. Ya, enfin, c'est zo... le sport spessert tachem politikel. Et vous, penafin, an dud a zo tos ouz ariez, pariez, c'est zo. A raliam etre an dud a zo tos zo bro, quoi. Ya. Dalade, bean euskarat, a zo bean tamm de zeiez da gentan. Ba da genta, ya. Oh, ya. Ar bochat tut a zo ba euskadi e rechte hag enomez penou braz a tut dilennet sellet. O sapesa, sala. Bai hori ze. Egun hori biziki importantea da. Bai, ze, bueno, azken finean euskara hizkuntza minorizatua da, beti bultzatu behar dugu, beti babestu behar dugu, eta gaur bezalako egunetan demostratu behar dugu euskara dela euskara egiten gaituena, ez? Noski, mil esker zuri eta pasa egunon. Bueno, mila esker eta saia zaitezte zuek ere ongi pasatzen. Bai, mil esker. Adio. Mil brudet e ar horika ba mesk bretonet an emzao kem no deus kopiet an darvout bredovil eiz. A bepla et te kalz yonte de gemer peurs e redadek entumant ar Pyrénéou, l'ermement en e bar, dom de velet penaos tremen an treo. Lena meur de vech peus kemeret peurs ba redadek ba breiz, petra resis peus greit. Kas ar arsom, mouse labour krez ar jeu avec e redredek, a zen anke gwalvarek d'ober. Amam di gweet ba irunea, euskadi e rechte, ar vech kentan oa dit kemer peurs ba horika. Ya, ma degwelet penaos vegret el erioal. Ar penaos e tremenet an treo na. Matre, mor a dud a zo, quoi. Proioù vegret hag bern tud a ve pepler hag oge vampaneo a riboul nie, quoi. Damso je vais enlever gant ar bern tud a horika. Memeus gant a re an e gomzonke euskarek. Gwelet ve pepler e strejou, kom zet ve deuze, gant tout an dut. Ren a raspi evit an dazon. Ma vije memeus mod e breiz, vije matre, me galaran. Galara ive be an tam dipitus. Gwelet fiten touz labour c'hoaz d'ober, quoi. A kalz modernor a horika ie. Ya, ar arsom, goulou a zo war ar arsom, a se a vich din kalz. Hag ive an nap, un dra ne ket zo d'oberze, quoi, ben a fin e pleus tre de welet peler e moa horika, hag pegouls en em gavout, quoi. Hag an dra souezus o peus gwalet ie amañ ar mer oa hortoz a horika dirak an tiker. Mer Pampoulena ispen 300.000 a dut o chom a gaman eus ridek evit an euskarek. Ya, plijeuze gwelet dilendidi ur oberze. An afer politikel iwi. Beke gwelet ba brez, beke gwelet ba raon, pe naonet pe brez, quoi, dommage. Damso je dra evit an hag evit reoual sur a war e un dra ouspen, quoi, un dra ve gwelet mat.
Ah bah Breis veket l'air yuzo et juste mais pas pepler quoi. Ah dommage ben a fait une bande EV comme vous brau à tout hein mais veke gredan trao. Made EV juste redek ben a fait une nekere redek pas de kilomètre mais juste ne veut me trouver avec béant amant béant gouelet on a faire spérer des jours à arriver. Berzara a Rorica Kenara a Braue Gwalet Ken Squazel et Trapoblu ie. Met Gwal di Savel et man on diou vro pel donor et man Gruijau a Yez a gandhi dantelest ma brochkadi vit ma Breis a pel Siriusor tud brochkadi pave komzat deus labourat evit dazon o Yez. Ur skouer e chomo a Rorica e witomni bretonet e pat pel, mais fota kedi sonjal de speler et teom, kuit de vean dalet.